ikerketa dantza taldien bakarrik ez duzu egin, dantzen inguruen. Egin zenituen baita ere, karnabalen inguruen, ez da? Bueno, bai, orduen, ibili ginen, Durangon zer da, datu batzu egozan zurra handitzinak, eta, klaro, jente nausik egon, da, Konto apur bat zer pasatzen zen gerra aurretik karnabaletan Durangon. Bueno, holan, eurretik, ganetik bile, konparsak egoten ziren, pero konparsak etarata bizan kantuek, eta saltza bizan otabilak, oza, diru etarateko. Egoten zen Durangon etxe bat, ez da begitu ni, baina nun egoten zen, tragik eta itiko, baina gero noberak. Da horre, batu ziren kantu batzuk, bata, por ejemplo, kulturala diru barik ebili zen, eta orduan kanto bat eta egin diru etarateko. La cultural de Durango, hoy día de carnaval, bain poran, letri eta badaket. Hori musiki miangolarrena. Zarra, ingolarra zarren musiki. Da letrie, manabilo, ondino, manabila, horren atzetik zebatu dinoi batena eta bestatu dinoi bestina. Nire uste zarri handia dana, uste eta guztin, zarri handia dana, uste odala, nire ustez. Musike horrena. Da, letri bat dau, La Cultural de Durango, da gero honik, batuna bazan batute dekoaz, kanta batzuk, hemengo zahar batzuri, neusizeri, gara bote dekoaz, dantza osan, vamos a contar, señores. Bueno, badekoa, grabazio batzu dekoaz, jente batena. Zelan kanteta abi izan, da hori. Hori Durangon, konparsa juntan zen, taloi letxea juntutek gaina, taloi letxe, da, klaro, diru eta ondo pasau. Da horre gainera batzutan pasetan ziren, bate komenta usten, hola zinuen hostien, jarraitua bien, da guazik hartute perrera eruen. Aitzezan, erua bana, zemien da, jakin badi zemien zela. Eta norri badak eta puntutak. Lehen holan, da gero goizit izlan ebitin ziren, txistulaiz izlan jote zen jantzite, gero retiradan, zelan zer jota bien, gero inkantan de, amaitu dira, inauteria. Bueno, hori musiki hori, graban duten Julian Altuberi. Julian Altuberi izen zen, baren kalen bizi zen, gizon bat. Orduan, bilarro eta piku urta, nire bilin nintzen nien, bairu eta amarkadan bilin nintzen hor. Eta Julian pelotare je bizen zen musiku bai, da dantzare je bai. Euskal jaien hostien ja dantzan ia baina horrek. Dango dantzari buruz berak emostezan datuek. Da Julian Altuberi. Eta hori iziaten zen, hori musik hori retiradako, txistulaizen retiradakoek, erretegitan zenien Andramaritik. Udaletxera, zelan jotea bin, melodize hori. Gaulako gauza batzuk bada, Durangoko. Da gero, zurrandizek, hemen bata famosu izen zela urtietan, zurrandize, da betu. Hemen da zurrandize. Hau da, gerra aurreko zurrandize. Pilbon toponaban, den da zar baten, baina hau zan, esta es de las viejas de los zurrandiz de Durango iztez, ez da. Gero biltagin hemen lako txindek etolako, da usurre. Hau zan zurrandize, hau zan, barreto, bigoti holanda, hau zan Durangoko zurrandize, karnabaletako. Galtzen dana leku asko den, la komparsa de zurrandiz. Hau da, gerra aurreko zurrandize. Da izo horretan da diferente, zan. Ze izo horretan, baserriek, eta orduen, joeten ziren, baina nian gaztenitzen guruen da bat honotzezena, Pilar etortzen zen, dana tapaute eta eskoba bateaz etxerik etxe eta belurre eta jentien, bat emada. Lehen hola zen, da ez zien erosten gauza, noberak etxin zerre eukema, are jantzi. Diferenti da, Durango ja, diferenti izan. Hau badinot, hau zurrandi, hori gerra aurreko zurrandizia da. Hor da, nibili nintzen gauzak eta batzen, toponagan hori be.